hasten den orok bukaera du. Eta egun terdiz lantegi izan dugun jardunaldiari ere amaiera iritsi zaio. Bai, esker honekin hasi gara lehen, baina besteren bat labur-laburre eskertzekoa da zuei guztioi, hemen partaide, gurekin bat denok elkarrekin partaide izateagatik, izlari guztiei ere gure eskerrona, beraiei esker nik uste, lortu dugu jardunaldi honek goreneko maila izatea. Entzule guztiei ere mila esker, esan dut lehen, hemen izateagatik, baina jardunaldi honek entzuleak ditu berton, egon zaretenok, eta streaming bidez, hortik zehar mundu zabalean izan direnak, eta oraindik behar bada gurekin direnak, eta jakin dakigu ez direla gutxi izan, bai? Mila esker ere interpretariei, bai? Beraien komunikazio zubilana, en fin, ez palego, gauzak lirateke berdin izango, ikus entzunezkoetako teknikariei ere, oro har, mila esker. Hemen nahikoa da pieza bat ez izatea hau aurrera esateratzeko, bai? Eta oro har, antolamendu lanetan aritu zaretenoi, mila esker. Eta edabideetako profesionalei ere, kazetariei, ze benetan jarraipen hurbilekoa egin dute, eta hori ere eskertzekoa da. Beraiek ere hemengo lana gizarteratu egin dutelako, funtseskoa da, beren lan hori. Eta ondorioetan, nire aldetik behintzat labur, atzo hasierako hitzetan esan nuen, uste dut bi egunotako edo egun terditako lanaren emaitzek berretxiko digutela halako jardunaldiak egitearen onura eta beharra. Hemen, valoraziorik onena da norberarena, bai? Baina nik uste dut nire iritzia izateagatik, onomastika batzordekideon iritzia izateagatik eta zuetako askorekin komentatu izan delako, valorazioa nabarmen positiboa dela, bai? Bai, esan egot batetik nazioarteko izate hau ere lagungarria izan da, aukera benetan ederra izan da, hainbat errealitatetako esperientziak ezagutzeko, guztiz aberasgarriak. Uste dut nabarmen geratu dela gurean administrazio erakundetako, bai erakundeen eta onomastika batzordearen, euskaltzaindiaren artean, eta oro har, guzti honetan partaide garenon artean, harreman sendo bat dagola, eta horri esker emaitzak ateratzen direla, hemengoak, edo hortik zehar, gero aurkezten dien beste batzuk, deno goaz aurrera. Asko dago egiteko, baina benetan uste dut askotxo egina dugula, bide honean goazela, alegia. Eta beraz, hau euskaltzaindiaren zuzendaritzak esan beharko luke eta ez nik, baina nik uste dut honek ere frogatu duela ez dela ezinbestekoa beste 25 urte aurrera joatea beste onomastika jardunaldi bat egiteko. Bai, eta hau guztia, ez dakite hori zein epetan, baina liburu moduan ere, uste dut ikusiko dugula. Bai, mila esker guztioi. Mila esker zuri, mila esker zuei. Egia esan behar baldin bada eta bukatzeko erakundearen izenean ez daukat besterik esateko goresmenak baino. Lantegi hitza erabili duzu. Hala planteatu genuen, jardunaldi hau, garrantzitsua baitzen, une jakin batean niretzat
aro berri bat, euskaltzaindiaren ikuspegitik, aro berri baterako oinarriak eta aro berri baterako abea jartzea, onomastika, toponimia eta gai horretan. Betiko historia batek, esan dudan bezalaxe eta atzo esan nuen bezalaxe, dugu hortxe historia batek ikusten gaitu. Begiratu egiten gaitu, 1922 urtetik ona. Gure kezka beti izan da hori, baina kezka horrek konpromisoa daukar gurekin. Ez da aski aldarrikatzea esatea euskaltzaindia, onomastika eta toponimia, ez euskaltzaindiak ze eskaintzen duen, zer zerbitzu ematen duen. Nik uste lantegi hitza erabili duzu neurrian, lantegi horren frutuak niretzat bentzet, emankorrak izango direla argi daukat. Eta gaur hemen ikusi dugun, eta atzo ere ikusi genuen giroa ikusita, nire ustez, hausartuko nintzateke orain dana da historikoa, ez da? Dana da historikoa, eta izen lagun hori maiz eta sarri erabiltzen da, baina nik izango nuke erakundearen ikuspegitik, eta nik neronik ja urte batzuk daramatzate etxe honetan, aro berri bat zabaltzen dela. Besteak beste, ikusten dugulako, hemen gaur aurkeztu den pertsona izendegi horrek, sekulako jauzi bat ekartzen diolako euskaltzaindiari. Ez bakarrik edukiaz, ez bada formaz eta emateko moduaz, gizarteratzeko moduaz. Kritikatuak izango garela seguru nago, eta batzuk esango dutela izen horrekin ez nago konforme, eta harekin ez nago konforme, baina bentzet, euskaltzaindia bere zientifikotasunean eta bere esperientziaren, eta bere datutegian oinarrituta eta gizarteari zo eginez, berea aurkezten du, eta hor esartzen du erakunde aholku emaile ofiziala den neurrian. Eta alaxe, aitortu zitzaion Euskal Autonomia Erkidegoan izaera, alaxe aitortu izan zaion Nafarroan, eta horri erantzun bat eman behar dio euskaltzaindia. Gaur, erantzun horretan, nik esango nuke, aro berri horretara pasatu izan garela. Eko eoda, esan du, hemen hitz egin duena. Nire aspaldiko ametsa izan da, gaur ikusi izan dudana, hemen ikustea. Digitalizazio hitza maiz aipatzen da, hori egiten ari gara. Euskaltzaindiak 100 urtetan bildu duen eskarmentoa, 100 urtetan bildu duen jakituria, 100 urtetan bildu duen know-how, digitalizatzen eta jendeari eskaintzen. Eta horretan, alper-alperrita, horrelako lanak egiten baldin badira eta nonbaiten geratzen baldin badira, bestera, gizarteak, ikerleak, jendeak, horretan interesa daukana, ezin badu erabili eta horretarako helmenik espaldin baka. Nire ustez, pausu esanguratzua eman da puntu horretan eta eskertzekoa. Eta beste batzuk ere, beste pausu batzuk ere eman beharko ditugu. Hirugarrena, kale eta karriken izenak hautatzeko eta idazteko irizpidea. Gogoratzen baldin mozue, bazen aldizkari bat, transizio garaia ditzen zen, eta bazen garaia. Bada garaia, egin da lana, objektibatu egin da lana. Eta nik uste eskertzekoa dela, eta gainera orientazio handia. Orain egin behar duguna da, honen zabalkundea. Eta egin behar duguna ipar zein ego Euskal Herrian, honen zabalkundea. Eta iritsi beharko dugu hain zuen ere administrazioetara, eta iritsi beharko dugu udaletara, eta iritsi beharko dugu jende arruntaren gana, elkarten gana, eta abar, eta esan, hauek dira irizpideak, eta euskaltzaindiak markatu ditu irizpideak, baliagarri, erabilgarri eta onuragarri direlakoan. Eta nola ez? Kritikagarri ere bai, eta aportazioak eta ekarpenak ekiteko moduan. Atzo, nik esango nuke, zoraturik entzun nuela, atzeden oso entzun nuela, Robertok esan zuena, hau da, eta ez bakarrik onomastika batzorrean. Onomastika batzorretik kanpo ere, onomastika eta toponimia lanak egin behar ditugu, eta hor dabilen jentea batu egin behar dugu. Eskertzeko nola ez liburuarena, txantxonena esan dugu. Ze izango litzateke gutaz txantxonik gabe? Baina diseinu eta maketazioan Itziarola Berria, testu prestatzailea Alfonso Mujika, eta gero itzulpena gaztelania Manu Gainan eta frantzesa Naia Zubildia, eta gero argazkitan Gontzalo Urrestarazu, Jaione Aldaz eta Mikel Gorrotxategi. Gainera zubizuri jarrita azalean ni posposi noa atxea. Beraz, egin dugu, baina hau ez da besterik hasiera baino. Ia hemen azaldu diren, hemen agertu diren kezkak eta ardurak hoiei aurre egiteko moduan gauden, eta nik uste
onomastika batzordeak aspalditik horri heldu diola eta aspaldi horretan lanak, lan zehatzak, lan konkretuak, lan nolabaiteko ikututeko modukoak, ikutzeko modukoak plazaratu dituela, eta bide horretatik jarraitu behar dugula. Eta beti esaten dudan, honelako jardunaldiak eta aurten bentzet esan behar dudana, betiko leloa. Ekin eta jarrai, ze gaurkoan ez dugu amaitu, eta hor hemen azaldu diren hainbat eta hainbat gauza, konpromisu eskatzen dute, gure konpromisua erakunde gisa etorkizunerako. Konpromisua kolaboraziorako, konpromisua gizarte lanetan sartzeko gure burua, eta konpromisua hain zuzen ere elkarrekin jokatu ahal izateko. Onomastikan, toponimian, eta nik esango nuke oro har euskalgintzan. Mila esker.